takita taka timi taka takita takita taka timi taka tam. Hor, ikusi, entzun, eta ikasi dugu gauzeko zuzikaz, hamen gure dugu gaur, horreko zainoen, gogoe eta bat gizuekaz batera. Lehenengoko urte honetan, esan behar da, erdixe, gure larion da, eta bost pertsonen eritzia bat dugu. Zein da gure arrazoi uste dugu? Hizkuntza zaharra da, eta igual galduingo da, eta guk egiten zago, eta egin behar dugu, eta erabateko diskurso asko entzun dugu. Ikusten dugu beste erabateko diskursoan edo berba batzuk edo arrazoi batzuk egon dirala, eta bizitzeko, amesteko, norberaren barruko gauztiagako identitatea gotute arrazoi praktiko hori bai, biharrako bateko bebai biharrezko dela, beste arrazoi asko bai. Orduan, gaur hain zuzen horren inguruan, pentsatzen duen egokiz izala horren bai bat buelta emoti eta horren inguruan gogo eta bat egiten, ezta? Eratzen dugu zure diskurtsuak egokizien dira, erakargarria dira, jende gaztiek euskeraz berba egitera bultzatzen daun, ez? Hemen behar itzitu hori politzen eta erakargarrez izatie, eta gurien alertu da zuzenpe kontrastien askotan esaten dara beti euskerie gatxaba da, totale zaitasunan tipue, eta zuzenpe kanpoko demoten dozkoien ikuspegi da guztiz kontrako ezta. Hizkuntza bat, politzen dara erakargarrez egin, intzartzue hori izan dagoen moduen, eta horre bere bai, igual beste ikuspuntu bat emoten dozku. Zer diskurso hori ez, baliagarrizek, erabilgarrizek, eta dut zer beste ideia barri, eskenian dugu. Zer beste ideia barri buratu jakuz, hemen entzun dugunetik, edo lehen dakargunetik, horrepe bai lagungarrizik izan egizena. Batetik, plantea dena izan da, batzutan euskerie elementu isolatu moduen hartuten dugune, igual aztute. Euskeri dela parte bat, gure bizitzaren eta izatien eta guzti horren parte. Eta orduen, berbadan diskurtsuek eta eitzeko orduen osotasun hori izan beharko lizatekela kontutan hartu beharrekoen eta ez hizkuntzi bera horko aparteko elementu baten moduen edo hartu. Zaten dut ditzi gora bera izan dela hartu izan duguna. Militantzia beharko dela, militantziaren egin behar da inguru horretan kontzientziari hartzien. Bi kontzeptu batzuetan egin behar horretan gauzela modu bi ulertzeko, eta egin behar dut inposaketa moduen bizitzien, eta beste egin behar dut, inguru beharrezko dutelako nodatzen nagatalako. Eta horren, injarra igual mini behartasun horretan, bestien baino. Euskerien erabilerizan behar dela, operan ondo izateagazko lotuta dago guzture sentidutie. Euskeraz, agarailega edo nora, hori transmititu dugu. Kompromiso bat ukideak, beraz, lehenengo goberna, beti euskeraz egin, era naturalean erabili, gaztetxuek euskera bizauzenan erabili, ezan? Beratino, euskera erabiltze erakoen, sarizik emotide bat. Ezate, zoko bat edo zabat edo bideo. Euskeri ezan hizkuntza zaharra izan arren, eguneratute dau eta prest dau, edozein mobil baten, ordenagailu baten, sistema operatibo eragile baten, eta euskera zokitzeko eta bat. Labur bilduz, praktikotasune, itasunaren kontua, eta gero kontue integrazio. Gupentzatu neda izan osala puntue, eragiteko punturiko bien izan osala familien integrazio. Bilatzi familien eredutik. Eta horre familien eredutan eragitik. Gurazuei zuzendutako kanpainak, zazui eta berrana, tabernan amatzen gara dano, pintxo jotien,
Eta zitzik ez ikusten horrek familizek batzen dizena porteu nintzeko kuadrilek dizenak azmaren famili txiki batzuk ez, lehinuek, dugu edo. Nik neukena gure eginda diskurso kulpa da, erroe botatien hori. Ganera sentidu behar naiz txarto eitzen dotelako. Nik apurua goreko neuke aldala, gure hori, lortu beharko aukera da, berezkotasun hori, enmonde guzen aukerak, eta konturatu gaitze zen, aldo gula horretu egin edo, bai apurtxu bat, kulpabilize barik, edo pentsatzen dut hori idea garrantzitsu izan ditu.